hezkuntzaren aldeko kanpaina mundiala hasi da dagoeneko eta izenak dioen moduan mundu osoan ematen den zerbait da, baita gure erkidegoan ere. Horregatik, Nafarroako Madre Coraje erakundetik Alazne Guruziaga dugu gaur gurekin. Arratsalde on, Alazne. Arratsalde on, Ainhoa. Eta ongi etorri. Ni esker. Bueno, konta iguzu, zertan datza zehatz-mehatz kanpaina hau? Bueno, kanpaina hau, koalizio internazional bat da, erakunde ezberdinez osatua eta hezkuntza arloko sindikatu ezberdinez osatua. Eta orduan, kanpaina hau 2000. Urtean sortu zen, eta bere helburu nagusia, edo kanpaina honen sortzearen helburu nagusia izan zen, nazioarteko erakundeek hezkuntza alorrean hartu zituzten konpromezuak benetan betetzen zirela zaintzea, ez? Eta helburu horrekin sortu zen, eta helburu honekin jarraitzen dugu hezkuntza eskubidea benetan mundu osoan zehar errealitate bat izateko xedearekin. Orduan, 2000. Urtean mundu osoan? Bai, hori da. Eta Nafarroan aldi berean edo? Ez, Nafarrora iritsi zen beranduago, 2005. Urtean hasi zen lantzen, eta hasieran Alboan erakundeak hartu zuen kanpaina hau Nafarroa mailan mugiarazteko, eta egia da oso ikastetxe gutxirekin hasi zela, hasiera batean, 3 ikastetxerekin poliki biltzen, baina gero polita izan da nola hazkunde hori ikusi dugun Nafarroa mailan. Orduan hori hezkuntzaren aldeko eskubideak bermatzeko? Hori da, bai. Eta mundu osoan, nork bultzatuta azaldu egin duzu Nafarroan, mundu mailan noren ekimena izan zen edo? Mundu mailan izan zen koalizio internazional bat da, eta mundu mailan ONG eta erakunde ezberdinek osatua, hezkuntza alorreko sindikatuak ere sartu ziren, eta gero UNESCO ere atzean dago, hezkuntzaren alorrean internazionalki mugitzen duen erakunde erreferentzia moduan. Eta gaur zu Madre Corajetik zatoz? Bai, ni Madre Corajeko teknikaria naiz, hezkuntza teknikaria. Hori, azkenean antolaketa edo antolamendua eskuz aldatu egin da? Bai, hori da. Esan dudan moduan lehen, 2005an Nafarroan hasi zuen bere ibilbidea, eta orduan Alboan ekartu zuen. Eta gero, aurrek urtetik aurrera, Madre Coraje, FIS, Nafarroa, Tutera aldean dagoen ONG bat da, eta asko mugitzen du ikastetxen alorrean, ekintza asko mugitzen ditu, eta gero Fabre Fundazioare bai. Orduan, 3 erakunde hauek, urte honetatik aurrera daramagu kanpaina hau Nafarroan. Eta nola gauzatzen da? Egia esan atzekaldean badago lan asko, batez ere kudeaketa lan asko egon behar dira. Ikastetxe asko mugitzen ditugu, gainera Nafarroa osoan zehar banatuta, ez bakarrik Iruñean, eta orduan atzeko lan asko dago, batez ere ikastetxe eta irakasleekin eskuz esku egoteko, zer behar duten, nola ikusten duten landu dezaketela, orduan lana dago, eta gainera Madrilekin ere asko lan egiten dugu, beraiek egiten dituztelako urte oro material ezberdinak, gaiak beraiek aukeratzen dituzte askotan, gure partaidetzarekin, baina egia da ikastetxeak eramatea lana suposatzen duela, eta horrelako kanpaina bat ere Nafarroa mailan aurrera bultzatzea ere atzeko lan asko dago. Eta mundu mailako zerbait denez ere, koordinaketa aldago, agian hori Madriletik egiten da? Hori da, bai. Koordinazio hori nazioartean eta gero internazionalki Madrileko hezkuntza koalizioak eramaten du gehien bat. Eta aipatu duzu gaiak aukeratzen direla, urtero aldatu egiten. Bai, hori da, kanpaina honek daukan, nire ustez gauza polita ez, eta ikastetxe ere iruditzen zaien, irakaslei, beti oinarria da hezkuntza eskubidea defendatzea kanpaina honen bitartez ez, eta ikasle eta irakasleen bitartez ere bai. Baina urte oro egia da, gaia aldatzen dela. Hori da oinarria hezkuntza eskubidea, baina hezkuntza eskubidea ere gai ezberdinetan zentratu dezakegu ez. Urteak egon dira hezkuntza eskubidea zentratu dela neska eta emakumeen kasuan ez.
bueno, ikuspuntu global batetik, ez bakarrik Nafarroan gertatzen dena, baizik eta mundu guztian gertatzen den eta dauden egoera ezberdinak ezagutuz. Gero ere bai, bueno, finantziaketaren alde ere landu da gaia, eta aurtengo gaia da, bueno, gai zoritxarrez oso eguneroko gaia, baina da nahitaezko desplazamendu egoeretan dauden ume horien hezkuntza eskubide egoera ezagutzea. Adibidez, errefuxiatuak edo? Hori da, bai. Aurtengo gaia da batez ere, errefuxiatu egoeran dauden hainbat umeren hezkuntza eskubidea nola gauzatu dezakegun edo nola urrituta ikusten duten ume hauek. Eta gero, gaia lantzeko horretarako autonomia daukate ikastetxe bakoitzak edo? Bai, begira, hau, ekarri dut, hauek dira ikastetxe barruan, ikastetxek irakasleek lantzen dituzten unitate didaktikoak, hemen, urte ezberdinetan landu daitezkeen ariketak eta ekintzak jasotzen dira, eta orduan, honen bitartez, lantzen dituzte gai guzti hauek. Diseinatuta daude ere bai, oso apropos eta oso interesgarriak egia esan. Orduan, kanpainak beti aldizkari bat ateratzen du urtero. Bai, hori da. Material asko ateratzen ditugu, baina batez ere interesgarrienak da ikastetxeetan landu ditzaketenak. Orduan, aldizkari hauek ateratzen ditugu, ariketa ezberdinekin, informazio askorekin ere bai, eta errekurtso audiovisual askorekin, bideoak edo pelikulak, batez ere egoera guzti horiek ezagutzeko. Hemen Nafarroan ze ikastetxe hartzen dute parte? Egia esan, Nafarro guztian, 2005-etik onarte, ja 45 ikastetxetan lantzen da, 3-4 ikastetxe lantzetik 2005 urtean, urten ja lortu da 45-46 ikastetxetan lantzea. Beraz, Nafarro osoan lantzen da, bai Nafarroko iparraldean, herriberan ere ikastetxe asko mugitzen dira, herri txikietan ere, eta Iruñean ere asko. Eta hori da polita ez, oso mugimendu anitza dela, eredu linguistiko ezberdinek lantzen dutela, bai euskeraz, erderaz, eta unitate didaktikoak ere ingeleraz ateratzen ditugu, norbait interesatuta badago guzti hau Nafarro ikastetxetan ingeleraz lantzeko, beraz, mugimendua oso anitza da Nafarroan. Duan hori, 3 hizkuntzetan? Bai. Behintzat, posibilitate hori aurkezten dugu, eta bai, harrera ona izaten du 3 hizkuntzak, bai euskerak, gaztelerak eta ingelerak ere, harrera oso ona izaten dute. Eta orduan, urtero egiten den zerbait da, ez? 2005 urtetik. Hori da. Eta atzo hasi zineten kanpainarekin? Bai, ofizialki atzo zabaldu zen, batez ere edabideekin ere gustatzen zaigulako harremana edukitzea, eta bozgoragailuak izatea Nafarro ikastetxeetan zer lantzen den, eta batez ere kanpainain polita lantzen dutenak, eta hain anitza dena, eta 45 ikastetxetan lantzen dena, beraz mugimendu oso potoloa da, ez? Eta hori urtero lantzen da, atzo ofizialki bota genuen kanpaina, zabaldu genuen, eta hori, batez ere, apirila arte egoten gara martxan dena jartzen, apirila bukaera arte. Eta umeek nola bizitzen dute? Egia esan, nik jakin dudanez, irakasleekin ere oso harreman estuak eduki behar ditugulako, beraien atzean egon, nola lantzen duten kanpainaz, eta egia esan, irakasle zoragarriak daude Nafarroan, orokorrean, eta umeek ilusio handiz egia esan. Eta gainera, ilusio handiz, eta izuk ere ilusio handiz bizitzen duzu ez, gai hauek hain beharrezkoak diren gai hauek, ez adibidez hezkuntza eskubidea, baina mundu mailan lantzea, ilusio horrekin, nola ikusten dugun, ze ilusiorekin lantzen duten, guretzat ere da ikaragarria. Ze adin tartei zuzendutako ekintza da? Begira, hori da ikusten dugun beste puntu positibo bat kanpaina honekin, zeren da 3 urtetatik landu dezakete 18 urtera arte. Beraz, hezkuntza maila ezberdinetan landu dezaketen kanpaina da, ez? Ekintza ariketa ezberdinekin. Eta hori ere bai, hemen
horrelako liburusketan unitate didaktikoetan hartzen dute, eta bueno, ekintzak badaude 3 eta 5 urte artean lantzeko, 5 eta 8 urte artekoak, eta gero ere bai, ja helduek edo hezkuntza ez formaleko taldeetan ere lantzeko ekintzak badaude. Beraz, bueno, oso aniztasun hori hortik dator ere bai, adin guztietan lantzen delako. Eta orduan, kanpaina hau da umei zuzendutakoa eta irakasleei. Bai, irakasleak dira, hau martxan jartzen dutenak ja klaseen barruan bere ikasleekin. Hori da, bakoitzak daukagun zeregina. Gu irakasleekin, irakasleek beraien ikastetxeetan euren ikasleekin, eta gero ja denok batera azken ekitaldian edo mobilizazio ekitaldian apirila bukaeran. Azkenean, kontzientziatzeko mundu mailan gertatzen diren gauzei buruz, ez? Bai, hori da. Hezkuntza eskubide askok, hemen Nafarroa mailan, ez, edo gure estatu mailan, askok ikusi dezakete hori ja errealitate bat dela, ez, hezkuntza eskubidea askok ez dugu ez da planteatzen, baina gauza da gure errealitatetik ere ikustea ze bidegabekeria dauden mundu mailan, eta ikustea hezkuntza eskubidea munduko toki askotan ez dela oraindik errealitate bat. Gainera, aurtengo gaia orain gertatzen ari den zerbait da, ez da... Hori da, bai. Hori zoritxarrez, egunean dagoen gai bat da. Gainera, 2016 urtean, da azken urtea datuak ditugunak, ez, zoritxarrez beste marka bat apurtu zen, eta zen nahitaezko desplazamendu egoeran dauden pertsonak, ez. Beste urtetan baino, kopuru handiago batera iritsi zen, eta adibidez 1997 urtean zeuden kopurua bikoiztu egin zen duela 2 urte. Orduan, errealitate bat da, eta errealitate horri aurre egin behar zaio, ez. Eta aipatu dezakegu ze ariketa motak dauden adibidez aldizkarian, edo ze proposamenak egiten diren ikastetxeei, edo bakoitzak antolatzen direnez beraien kabutara ez dakit? Egia esan, hemen beti informazioa ekartzen du, ez? Hau batez ere da irakasleak ez, jakiteko aurten ze gai landu behar den, eta gero, badaude ipuinak, badaude eskutitzak, adibidez aurten, badaude nahitaezko desplazamendu egoeran dauden ume askoren eskutitzak, ez, esperientzia pertsonalak bilatzen dituena. Eta orduan, ipuinen bitartez, eta gero eranskinak ere daude, eskulanak egiteko edo, dena gai honen inguruan, ariketa ezberdinen bitartez, kontzientzia hori sortzen joaten da gutxinaka ume eta nerabeengan. Hori, azkenean gero ere adinen arabera egokitu behar dira, ez? Hori da, eta hori ja irakasleak oso trebeak dira, eta beraiek egiten dituzte gauza ikaragarriak, zeren askok ere argazkiak bidali izan dizkigute, eta egia da lan egiten dutela primeran. Eta adibidez, eskutitzak aipatu dituzula, gaiak aukeratzerakoan, ere datuak eman dituzu, ikerketak egiten dira aldez aurretik, hori ere Madrilen kontua izango dela. Bai, Madriletik ere, beraien lana oso ondo lan egiten dute, beti ere urte oro aukeratzen den gaia, aukeratzen den gaiaren inguruan informazioa egotea, eta batez ere informazio oinarri bat egoteko, ez zergatik aukeratu den gaia hau, zergatik ikusten dugu aproposa aurten lantzea, eta informazio eta ikerketa lana paregabea egite dute, egia esan. Eta zuen artean, ONG bat baino gehiago parte hartzen duzutelako, nola antolatzen zarete? Egia esan, oso giro ona, hori da gure oinarria, baina, bilera asko eginez, gero FIS Nafarroa adibidez tuteran asko mugitzen du, beraz oso ezaguna da, eta tutera Herribera aldean ikastetxeekin harreman asko ditu, eta bera alde horretatik oso ongi lan egiten du. Eta gure aldean gure aldetik, gure lana da bilera asko egon, lana banatu, eta batez ere hainbeste ikastetxe egon da, ikastetxeak ere 3 erakunden artean banatu. FIS Nafarroak eramaten du Herriberako zonaldea batez ere, guk Iruña herrikoa, eta gero adibidez beste batek Iruñako Nafarroko herri iparraldeko ikastetxeak adibidez. Orduan, da koordinazio lan asko, bilera asko,
asko, eta batez ere hori lan giro ona izatea, hiruon artean. Eta honetaz gain, zuen lehendabiziko urtea da, ez? Bai, hori egia da. FIS Nafarroak ja aurretik, Herribera aldean mugitu izan du kanpaina hau ikastetxeetan, baina gure aldez lehen planoan egonik gure lehen urtea. Eta nolakoa da horrelako kanpaina bat antolatzea? Lan asko dago atzean, baina azkenean da koordinazio lana, batez ere. Hori, bilera asko izan, gero ere bai mobilizazio jarduerarako apirilean ikastetxeekin atzean egon, mobilizatu, eta beraz, lana baina polita, ONG-ak, ikastetxeak eta politikariak ere. Bai, hori da. Guk beti nahi dugu azpimarratu, kanpaina honetan ere bai, ordezkari politikoek bere lana dutela, batez ere beraiek hezkuntza arloan hartu dituzten konpromezuak betetzeko, ez? Eta ikusteko ere bai irakasleek eta bai ikasleek beraiek egiten duten lana eta beraiek dituzten proposamenak ordezkari politiko batzuk ditugula eta beraien ardura izan behar dela ere konpromezu guzti horiek betetzea zeren guztion eskubidea da, ez? Beraz, gure oinarria da, eta kanpaina honen oinarri bat da hori, ez? Ordezkari politikoak beti horregotea guri entzuteko eta azken finean, proposamenak errealitate bihurtzeko. Usue Barkosekin elkartu egin zarete, ez? Hori da, bai. Duela 2-3 aste elkartu ginen Usue Barkosekin, batez ere, hori ezaguarazteko ze kanpaina mota den, zer lantzen den, eta egia esan, oso harrera ona izan genuen, egia esan, asko gustatu zitzaion, zeren oso balioagarria ikusten zuen horrelako gauzak Nafarro ikastetxeetan lantzea, ez? Zeren, hezkuntzak konpetentzia sozialak, pertsonalak ematen dizkizu, arlo akademikoan, ere bai kompetentziak ematen dizkizun, baina batez ere guk ere ulertzen dugu hezkuntza pertsona kritikoak izateko aukera ematen digula. Orduan oso balioagarriak ikuste ditugu gauza hauek lantzea ikastetxeetan. Bai, azkenean hezkuntza oinarria da. Bai, hezkuntza edozein aldaketa edo edozein garapen lortzeko oinarri bezala ikusten dugu. Eta aipatu egin duzu, apirilean data berezia izango duzu era. Bai, eske gauza da, kanpaina hau, urtean zehar ikastetxeetan lantzen dela ez, unitate didaktikoen bitartez, baina egia da, gero ere bai, apirilaren bukaeran, nazioarteko hezkuntzaren aldeko ekintza astea dela, ez? Orduan, ama deitzen da, H batekin, hasieran, eta orduan, aste honetan, egoten da, egun batean, ekitaldi eta mobilizazio jarduera bat egiten duguna, bai Iruñean eta bai Tuteran, ez? Eta orduan, oso polita iruditzen zaigu ere bai, ikastetxeetan, klasen barruan landu dutena, kalera ateratzea, eta ekitaldi bat egitea, ordezkari politiko bat gonbidatuz, eta landu den guztia erakutsiz. Eta hori leku, adibidez Iruñean, leku finko batean egingo da, edo? Bai, urte oro aldatzen saiatzen gara batzuetan, urte batzuetan joan ginen hezkuntza departamentura, beste urte batzuetan udaletxera, eta justo gaur izango dugu bilera bat, azken orduan, eta erabakiko dugu irakasleekin batera, erabakiko dugu, aurten nora joan nahi dugu, ze departamentura joan nahi dugun ekintza hau egitera. Eta orduan egiten dena da erakusketa moduko bat? Bai, erakusketa moduko bat, ordezkari politikoren bat gonbidatu, gaiaren inguruan zer ikusia duena, eta hori irakasle eta ikasleek egin dituzten proposamenak aurkeztu, eta ordezkari politiko bezala konpromezu finko bat hartzea hezkuntza eskubidearen arloan. Eta hor hartzen dute parte, ikasurtean zehar hartu duten parte guztiek, ez? Hori da, bai. Batzuk, igual herri bateko ikastetxeek ezin dute parte hartu, baina askok, batez ere beti landu dutenak eta animatuak daudenak ekitaldi honetara etortzea, parte hartzen dute eta gonbidatuta daude noski.
Baina, bueno, ikastetxeentzat da edonor ezin da gerturatu edo bai? Bai, ikastetxeek prestatzen dute, eta bueno, lehen mailan, lehenengo planoan, beti ikastetxeak daude. Baina gero eta jende gehiago animatzen bada, adibidez, gainera kaleko ekitaldi bat izan ohi da. Beraz, edozein gerturatzen bada, gonbidatuta dago ere, zeren hezkuntza eskubidea guztiok aldarrikatu dezakegun eskubide bat da. Orduan kalean egingo da? Bai, mobilizazio jarduera kalean izaten da, eta espero dugu eguraldi ona izatea, baina beti jai giro eta jolas giroan egiten den ekitaldi bat izan ohi da. Horregatik aipatu duzunean adibidez hezkuntza departamentua bada ara joatea edo aurrean egotea edo... Bai. Edo, 5 minutu barruan egon, baina gero dena kalean izatea gustatzen zaigu. Eta nola izan dezakegu kanpaina guztiaren berri? Sare sozialetan gaude, gainera urten Facebooken orrialde bat egin dugu, eta deitzen da Same Navarra Nafarroa 2018, orduan, eta Twitterren ere bai, CME, erderaz, Campaña Mundial por la Educación, CME Navarra Nafarroa, hor gaude, beraz, hor joaten gara berri guztiak eguneratzen, hori da. Egun espezialak, apirilean ere egun konkretua jarriko dugu zein egunetan izango den ekitaldi jarduera eta guzti hori. Mil esker Arazne etortzeagatik eta egiten duzuen lanagatik. Mil esker. Hurrengora arte. Agur.